Apirilaren 19an Intxortako erresistenteen egun ospatuko da Elgetan. Intxortan borrokatu zuten gudari eta milizianoei omenaldi egingo zaie bertan. Apirilaren 19an denok Intxortara. Bergarako udal arduradunek Lokatza eta Palmerakoak taldeen laguntzarekin egin dute gaur goizean bizikleta jardunaldien eta kirola kalera ekimenaren aurkezpena. Bizikletaren nazioarteko eguna da domeka, eta Bergaran 6 bizikleta irteera, ginkana eta Nordic Walkingseko hastapen saio antolatu dituzte. Bizikleta irteerak zailtasun maila ezberdinetakoak izango dira, eta guztiak egingo dituzte monitoren laguntzarekin. 2 emakumei zuzenduta daude, 2 lehen hezkuntzako neska mutikoei, eta bat haur txikiagoak dituzten familiei. Labegaraieta izango da ekintza nagusien kokalekua, eta bizikleta irteera guztiak Agorrosinetik abiatuko badira ere, Labegaraietan amaituko dira. Duguna da, jendiari, gonbidatzia, Bergara izan daixela, herri bat kalian ere jarduera fisiko ero kirola egin daiteken herrisa, ez? Batzuetan egiten dugu, bai, Bargarai eta seminario inguruan, ez, nolabait, kalia eskuratu, kirola egin alizateko, eta oingo honetan, beste, toki batera aurrek urtean lehengo kirola kalera eguna horrela izan zen, Bidegorriaren eta Labegarai eta kiroldegiaren ingurua, kanpoko ingurua, eta izango da hartuko duguna nolabait, jendeak ikusi daizen, bertan kirol praktika ero egin daitekela. Labegaraietan ginkanak, jolasak eta bizikleta eliptikoak zein elektrikoak probatzeko aukera egongo da. Ekintzak 12:30 amaituko dira Labegaraietatik San Martin plazara abiatuko den bizikleta martxa batekin. Astelehenetik aurrera etorriko dira bizikleta jardunaldien inguruko gainerako ekintzak. Besteak beste, desfibriladorearen erabileraren inguruko ikastaroa, diaporamak ikastetxeetan eta herritarrei zuzenduta eta kirol kontseilua. Baita ere gazte mailako ziklismo lasterketa bat. Aste horren barruan, 25an, juvenilen probia izango gula baitza hor Labegaraietan. Euskal Herriko taldeiko onenak etortzi ez aparte, Gabitz berbetan estatuko abeste talde importante batzukin etorriko dian baietza emuten, pare bat taldek esauzko baietz. Orduan, partaietza ona pentsatzen dut egongo dela, eta, herritar da nahi parte hartzial eskua gotatzen nahi bizan ezkeo, Lokatza beti ongitorrixa emango jaue. Ekintza horietan parte hartzera animatu ditu bergararrak Lauri Azkargorta kiroletako zinegotziak ere.